Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Konturatzerako joan zaigu azaroa. Azaroa joan da, bai, baina arazoa ez. Txiste hori jada eginda dago, ez da? Sango nuke. Bai, goiuri, bai. Urtero txiste txarren bilduma berritu behar dugu. Gainera, arazorik ez, kafea daten ari garen bitartean. Oh. Noviembre susurra al viento sobre el frío que ya se ve. El sol se retira a tiempo, una victoria de color de miel. Hace tiempo que ya no compartimos opiniones. Urteko egunik tristeena, Blue Monday, urteko egunik zoriontsuena, Yellow Friday. urteko egunik luzeena, San San Juan. Juan. horiek guztiak ondo daude. Baina gaur, azaroako 30, egun berri bat aldarrikatu nahiko nuke. Gaur, urteko egunik nostalgikoena da. Fill myself up with your gaze, oh what a maze you put me in. I spy. Bai, udazkena nahiko urtaro nostalgikoa izan ohi da eta azaroa bereziki. Bai, hori alde batetik, baina bestetik, gaurko efemeridei erreparatu ezkero, idazle oso nostalgiko bat topatuko dugu, Fernando Pessoa. Gaurko egunez, 1985 zendu zen, Pessoa Portugaldar, saiak eragile eta olerkari handia. Portugesezko idazlerik garrantzitsuenetakoa da. Mensagem, mezua, lana da bere lanik ospetsuena. Modernismoan izan zuen eragin handia zela eta portugaldar literatura Europara zabaldu zuen eta pitxi irudituko zaigun arren, Mensagem lehen aldiz argitaratu zuenean, ez zuen arrakasta handirik izan. Urrengo urtean, hil ondoren bihurtu zen ospetsu. Zenbatetan gertatu ote da hori. Ze pena. Behintzat, honakoak esan zituen bere heriotzari buruz. Just tell me where to seek it, safely back home. Udaberria etor dadinean, ni hila banintz gisa berean loratuko dira loreak. Eta zuhaitzen berdetasuna ez da aurreko udaberriarena baino txipiagoa izango. Errealitateak ez du nire beharrik. Nire heriotzak bateri importantziarik ez duela pentsatzean, egundoko postasuna dut sentitzen, bihar hil nintekela jakingo banu, eta udaberria etzi izan litekeela, pozik hilgo nintzateke, etzi izango litzatekeelako. Nahi badute, latinez errezat dezakete nire zerraldoaren gainean. Nahi izan ez gero, dantza eta kanta egin dezakete beraren inguruan. Preferentziarik ez daukat preferentziarik izango ez dudan ordurako. Izango dena, izan dadinean, izango da. O esforço é grande e o homem é pequeno. Eu, Diogo Cão, navegador, deixei este padrão. Pessoak ametxezko mundu bitxi bat irudikatu zuen eta alter ugari sortu zituen. Alberto Cairo, Ricardo Reis eta Álvaro de Campos izenekoak. Boa, edukiko nukenik alterego bate. Uste dut ondo egingo lidatkeela. Ba ez duzu tontakeriarik esan, Michigango Unibertsitateko Ethan Cross irakaslea gure ikuspegia nola aldatu ikertzen aritu da. Erronkei nola heltzen diegun jakiteko. Eta ondorioztatu du, errazagoa dela erronka horiek gainditzea alterrego bat badugu. Bere esperimentuetan aurrak estrespean jarri zituen, asmakizunak eta ataza zaiak emanez. Asko arazoak eduki zituzten, gero gaztetako batzuei miresten zuten pertsonaia baten itxurak egiteko eskatu zieten, Batman edo Dora esploratzaileak kasu.
Ikusi zutena zen alterregori hartzen duten aurrek zeregin horietan hobeto jarduteko joera dutela. Aizu, izan gaitezen Batman. Musikan askok erabili duten baliebidea izan da alterregoarena. David Bowierena oso famatua da. Bere ibilbidean zehar pertsonaia batetik bestera jauzi egin zuen talentu neurri gabe baten indarrak bultzatuta. Hanky Dory, Aladdin Sane, The Thin White Duke. Baina zalantzarik gabe, bere pertsonaiarik ospetsuena Ziggy Stardust izan zen. 1972an rock izar bihurtzeko lurraldera iritsi zen estralurtarra. Rola sortzeko Bowie pertsonalki ezagutu zen musikari batean oinarritu zen, Vince Taylor. Bowiek Londresko La Gioconda klubean berarekin topo egin zuenean, Taylor erabat bere honetik aterata zegoen. Esan zion, jainkoaren semea zela eta mapa bat zuela lurrean ezkutatuta zeuden base estralurtar guztien kokapenarekin. Beyoncék Sasha Fierce sortu zuen, lotxetuta zegoen uneetarako. Sasha askoz sexiagoa, basatiagoa eta bigorriagoa da. Princek Camille zuen, Camille Prince musikari estatu batuarraren ilosteko estudioko bigarren albuma izan zen. Albuma 86an grabatu zuen jatorriz, Princek interpretatutako Camille emakumearen alterrego izango itiarekin. Eta Eminem rap abeslariaren alteregoa Slim Shady da. Idazten dituen hitzak lotxagabakeria hutsa direnean, Slim Shadyri botatzen dio errua. Eta alaxe entzun dezakegu. Smith don't got a cuss in his raps to sell records. Well, I do, so fuck him and fuck you too. You think I give a damn about a Grammy? Half of you critics can't even stomach me, let alone stand me. But Slim, what if you win? Wouldn't it be weird? Why? You guys can just lie to get me here, so you can sit me here next to Britney Spears? Gure alteregoak argi daude. Nik kao, kola kao izango naiz. Ni txino, kapu txino. Eta nitzakin, izotzakin. Has gaitezen, gaur intzaun nanue dator elkarrizketa akustikoetara. Doinuetatik aratagon Jon Hornak bere abesti kutxunen zerrena egin digu. Aizue, bagauz asko kontatzeko eta akaso denbora gutxiegi. Azaroak 30 ditu gaur eta asteazkena da, goazen basaioa bietzera, bigarren kafean zarete, naiz irratien. Zuekin jaun Andreo gegartxotun sain letona. Atxaldeon. Zuekin goiuri, ezeiza, arandia. Arratxaldeon. Eta zuekin izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 481 du. Azaroak 30, arratsaldeak 4 eta 15 minutu eta guirurak hemen zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko presto ongietorri guztioi bigarren kafera.
idatzi ezineko ideia bate. Beñatik erabideren mereziote kantutzar honekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea nostalgia dario azaroaren 30-ari. Ez da egitein beste nostalgia darioen Beñatik erabideri, baina batzuk badugu Beñatik erabideren musikaren nostalgia animatzen den kantu berriak osatu eta diskoren bat osatzera hori da musikarion bidea, naiz eta batzutan bidea argiz beteta izaten den, eta norberari, gogoak eta hortxe bidetik erortzen zaizkion. Guk gure maite duten tarteari eman bar diogu hasera, eta gartxotun zain letonari eskatuko diogu Juri abiatzeko bere maite duta. Buaa! Gaur susmoakat antzekoak izango ditugura, izan ere, eta pixkan nostalgiari dutare, jendea ja enteratuko zan, baina Spotify erabiltzaileek edo ok. Gaur ikusi dugu urtero algoritmoak egiten duen, ez dakit nola esan, laburpen edo moduko hori, ez dakit ere ondo nola esaten zaien, rap, edo lako zerbait, Rap. Spotify rap. Eta nire gaurko maite duta da, normalan ez dala izaten, baina buruan daukazun ideia bat algoritmoak berretxi egiten duenean. Hau da, zuk uste zenuen zerbait algoritmo alu horrek barkatuko jazue berresten duenean, eta kasu honetan susmoa zuek ere eukiko zenuten, izugarrizko lata eman dizuedalako, baina gaur maite dut Spotifyeko algoritmoak berretxi duela, aurtengo eta nostalgiatik oraindik ez detitze egingo zen gaur bertan ere entzun egin dut, baina nire aurtengo artistarik entzunena Odei Barroso handia dela. Eta maite oraintxe bertan gainera, duela 15 minutu rap hori egitean, rap, berriz esango dut, izugarri gustatu zait eta maite dut algoritmoak zer esan dian. Banekien, baino biba Odei eta biba zu Odei, ez dakat besterik esate. Maite zait. Izakion nahian mugarik ordainak mereziote. Zein da zure maite duta, Juri? Lotura estua du, gartxotan maite dutarekin, ni ere aritu naiz, nire Spotify rap begiratzen eta aztertzen, gainera trending topic da orain saretan, uste mundu guztia da bilela begira, eta nire maite duta esan aurretik esan behar dut, txalotu egin behar zaitut gartxot, ez duzulako ukatzen algoritmoak esan dizuna, ze jende asko ari da esan ez, algoritmoak esan dit, Taylor Swift dela nire artista entzunena, eta nik ez da Taylor Swift entzuten, nik askoz gehiago entzun dut, ez dakit nungo pop, jazz, izkutuko bazterreko zea bat, eta gero ez da egia. Poloniako herri txikiontako kantautore bat, hori da. Beraz, a tope, ni algoritmo esan diona onartzen duen jendearekin, beraz, osan dago gartxot. Nik esan nahi nuena da, Gauzat esango izut, gartxoti algoritmoak esan dio entzun nahi zuena, hori egia da. Oda, ez, izpilu aurrean jarri eta... Baina egia delako. Egia da, onartu behar da esaten dizuna egia dela. Egia da, esaten dizuna. Eta ni aritu naiz begira, eta Spotify rap urtero pixka bat desberdina izaten da, ez? Beti esaten dizu zein den zure artista entzunena, zure abesti, gehien entzun dituzun abestiak, zein genero eta gauza horiek, baina batzuetan beste gauza batzuk aldatu egiten dira. Eta aurtengo berrikuntzetako bat da, esaten dizula, zure goizak ze testura eduki duen, zure arratsaldeek ze estilo, eta zure gauek ze beste estilo. Eta nire asko gustatzen zait nire burua deskribatzea. Nik gorrotatzen dut joaten aizenean leku batera, agian lan elkarrizketa batera eta galdetzen didatenean, benga, 3 hitzekin deskribatu zure burua eta asko gustatzen zait, eta ez zait bat ere gustatzen. Behin, saio honetan, Dona Apeian izinetoko eskatu zigun hori egiteko eta sarretu egin nintzen. Baina, topatu dut esaldia, topatu dut nire burua deskribatzeko 3 hitz magiko. Eta Spotify eskerri izan da. Ze Spotify esan dit, nire arratsaldeak direla, absurdu, sofistikatu, leunak. Eta oso identifikatuta sentitu naiz, ze ni hola goxoa naiz, pertsona goxoa, ez, tratuan. Nigo kaian ez du hori dela esango, baino. Euskal izkerak badu esaera bat, dela pakean dagoen ari pakean. Aki pakean dagoen. Beraz, ni leuna naiz, oso pertsona goxoa naizelako, baino, absurdu eta sofistikatu ere banaiz. 150 absurdua eta 150 sofistikatua, beraz. Maite dut Spotifyk gako hau eman izana. Beraz, hemen txen hau zuen aurren, goi hori zeizarandia, absurdu sofistikatu legun bat.
nire maite dut ez da, azken orduko batekin lotuta dago gainera, kirol zale denak eta batez ere ziklismo zale denak ezagutuko zuen Davide Rebellin, italiar ziklista. Donostiako klasikoan irabazle izan zen, Euskal Herriko itzulian hainbat etapa garaipen lorturikoa, klasiko mano ondia, Amstel Gold Race, Flash Ballon, Liège-Bastogne-Liège, ez da egite klasiko mano eta eskalatzailearen artean ere hor ondo zebilen ziklista, eta 51 urterekin oraindik ziklismo profesionalean, bigarren mailako ziklismo profesionalean ari zena azken urte hauetan Kuwait, Sobatx eta beste bat taldeetan, gaur hilda kotxe batek harrapatuta entrenatzen ari zela, 82 geroztik profesional gisa aritu den txirrindularia. Entzuleak akaso jakingo du, nire ziklismoarekiko zaletasuna norainokoa den, naiz erratiko entzuleak ere entzun gaitu askotan, ez, Frantziako turrari ahotsa jartzen, uin hauetan hain zuzen ere, eta egia esan, ez dut maite horrelako gozak entzuten ditudanean gogoratzen dizkidalako batetik. Iraganean pasatako beldurrak, errepidean ordu asko bizileta baten gainean pasadugun edo norke pasaditu horrelako beldurrak, ez dakit Davide Rebellin hilduen ibilgailuaren gidariak behar bezalako lana egin duen eta istripu bat izan den, edota, beharetzuen moduan ari zen, baina gogora etorri zaizkit Iñaki Lejarreta zendua, gure ziklista handienetakoa zena, mountain bikearen munduan Euskal Herriak izan duen erreferente absolutoa, eta besteen bate ziklista errepidean ibilgailuek hilda agur esan diotenak bizitzari. Ez da maite dudan zerbait, pena bat, Davide Rebellin bezalako ziklista bat hil izana, baina batez ere pena ematen didana da, oraindik ere jende asko, lagun asko eta maite ditugunak errepidean galtzen ditugula bizileta baten gainean, eta izan erruz edo istripuz, maite ez dudan zerbait badela. Eta bide batez bezarkada bat Iñaki Lejarretaren sendiari, askotan gogoratzen eurekin eta amodio asko jaso dute Euskal Herrian ziklismoaren aldetik eta besteen bat alorretatik, baina gogoratzen garela Iñaki Lejarretarekin eta besteen batekin ere bai. Arratsaleko 4:24 minutu, bigarren kafea abiatzeko moduan gara, 2 zozketa ditugu zuekin elkarbanatzeko, beraz, adi egon hor. Keep calm and bigarren kafea. Bertxoni amaiera asmatu behar diozue, asmatu behar duzu zeintzen bertsoaren jatorrizko amaiera. Entzun adi. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna. Hortxe lehen hitza erantzuna duzue. Soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Hortxe rima. Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna. Laguna, beraz, rima unarekin egiten ari da. 10 minutu gela bakoitza, ta 10 euro. Gartxot, zuixilik, errimaren erreinuko biztanle zara, eta... Xamarnun, Bai, ez zazu esan. Goiuri bertsoen erreinuko biztanle da, etzazu zer esan Goiuri, entzulezuk asmatu egin behar duzu. Eta asmatuzkero, bota behar diguzu WhatsAppa, bai bigarren kafeko WhatsAppera, 688-252-444, edota naiz irratiko WhatsAppera bertara, orain txesango dizuet, joan zaidarako burutik, 644, eta 6-2-2-9-4, 644-6-2-2-9-4, beraz eskura duzuen telefonora ere, WhatsAppa bota, streamingiz jarraitzen gaitu zuenok ere, hortxe bota dezakezue zuen erantzuna, baina behar du izan, orain zuzenean entzuden alizareten honetan. Bertsoari amaiera eman behar diozue, eta bestalde, badaukagu beste zozketa bat, zuekin elkarbanatzeko, ostiralean bertan jakingo dugu, zein diren, gure biliburu berezi hauen irabazleak. Julio Villar nabigatzailearen
Petrele liburuak euskerazko bertsioa badu dagoeneko, 15 edizioren ostean euskerazkoa ere iritsi da. Antxe elkarlanean dabiltza Albaola Itsasfaktoria eta Zumardia elkartea, eta, itzulpen lan horiek, hain zuzen ere, Ibon Gaztainazpi, arraunlari hoi, eta kazetari eta lagunak egin ditu. Hemen izan genituen joan den astean, eta Julio Villarren bisitari izan genuen, ez ustekoa izan zen, ark ilustrazio bat egin dio liburuari barnekaldean, antxe sinatu zuten Ibonek eta Juliok berak, eta bi ale horiek dauzkagu ilustrazio eta sinadura banarekin zuen artean zozkatzeko. Eta zozketan parte hartzeko, zera kontatu behar diguzuen, zein den zuen bizitzako abentura. Izan daiteke Gartxot, dagoeneko bizitakoa, edota bizitzeke dagoena, bizi nahiko zenuketena. Eta ez da beharrezkoa 5 urte belauntzi batean bizitza hortxe amildegi ertzean da bilela ibiltzea, Julio Villar ibili zen bezalaxe. Abentura izan daiteke norbaitentzat, ez da Amsterdanera joatea asteburu pasa bakarrik. Ezin da ere erabili bizitza bera abentura hundiena dalaren komodina, Bai, noski bai, Bai, nik ez esan barri nion. Noski nahi desuna. Bai. Guk ez dizkigu egoak moztuko. Baina egoa igual, bai. Jakin ez... Bai, jendeak orain arte ze kontatu digun, Goiuri. Bueno, pixkaten eta dago, Adibidez, pertsona batek esan du piragua bat hartzea lehenengo aldiz. Ara, osi ideia hona da. Piragua Kontuz, lehenengo aldiz hartzen duzuenan piragua bat, igual ikastarotxo batekin edo norbaite alboan duzuela, hobea da. Beste batek esan du, Kuba zeharkatzea oinez. Wow, zeona. Baina oinez, Zeona. Bai, oso polilla. Beste batek dio Karibean nabigatzea. Hemen hor itxasontziak pixu handia du, Petrel liburuan, beraz, hortik jodu. Baina, eta gehiago daude, baina niri gehien gustatu zaidana momentuz, eta nola zozketa edain, eta ez lehiaketa, honek ez du esan nahi, pertsona honek irabaziko duenik. Baina, berak bizi nahiko luken abentura da, lanik egin gabe bizitzearena. Hori bai abentura. Jode, animo. Ez, animo ez. Barakaia zue, baina honek txaloa merezidu, Haupa E.I. Txalo bat zuretzako, zuk bizi nahiko zenuken abentura lanik egin gabe bizitzearena, ez da plan txarra, beraz... Hortxe, ikusten duzuen bezala, bakoitzak nahi duena kontatzen du, abentura asko daude, mota askotakoak, beraz? Julio Villarren Petrel liburuaren bi ale dauzkagu sinatuta ilustrazio eta guzti hementxe bigarren kafean izan genituen Julio eta Ibon Gaztainazpi itzultzailea, eta zuen artean zozkatuko ditugu ostiralean. Kontatu zein den zuen bizitzako abentura, zein den zuen bizitzan egin nahiko zenuketen abentura, edo zer ulertzen duzuen abenturatzat. 6-8-8-7-2 5-4 WhatsApp edota Telegramez baita streaming bitartez, eta noski gure sare sozialetan, Instagramen bertan ere erantzun dezakezue gure story eta publikazioetan. Baina orain bagoaz doinuetatik haratago, hain zuzen ere Gartxot unsain izan delako Jon Hornarekin, eta ez dakit ze girotan ibilizareten Horna eta biok, Gartxot? Oso giro aizetsuan. Bai. Entzulari barkamen askatu behar diogu, oraingo honetan aize pixka bat, espero genuen baina aize gehiago sartu delako mikrofonoetan, ez da gehiago gertatuko, barkai guzue. Bai, hoxe xamarru nik, bai, azken binean Jon Horna ointxe pixkat entzula gehiago zautuko, baina oso gertuko pertsona da niretza, lagun mina, eta musika irakasle, sortzai eta mila gauza ere bai, eta bai, azkeneko astean eguraldia ez da oso aproposa izan, eta podcast hauek egiteko ere jendearen agendak eta badakizun nolakoak diran, baina azkenean Antiguoko kafetegi batean bildu ginen, duela egun batzuk goizeko 9 gozaltzeko, eta oraintxe entzungo dezue, Jon Hornak zela kantu kutxun aukeratu ditun bere bizitzako abentura deskribatzeko. Iepa arratsaldeon, egunon, eguerdion, ongi etorri doinuetatik haratago podcasteko atal berrira. Gaurkoan Jon Horna lagun mina daukat ondoan, hemen txaia Antiguoko kafetegi batean kafe hartzen, goizian goiz, ongi etorri, Jon. Mila esker gonbidapena onartzatik, beti izaten detena. Egia esan, gertuko zirkulora hurbiltzen ari naiz, podcast hau egiteko, zen
azkenan behar deten perfila, musika bizi duen pertsona bat, edo bere bizitzan, eta Jorei kasua berezik interesgarria da, ustez, bere bizitzar holtza gainean egondakoa da, proiektuak uki ditu, oraintxe bertan ez dabil zuzenean, baina beti da pertsona bat gitarra inguruan duena, gainera okerez banago jon musika irakasten ibiltzitzea ere, ez da? Bai, lehenik eta behin eskerrik asko, zuri ere bai. Eta zer bote. Eta, jarraitzeko, bai, momentu enten gitarra klaseak emate ditut, umeei, eta helduei baita ere. Nire joera beti izan da, nik musika bizi izan dut orokorrean, musika gustaren zait, sentitzen dut da, barruan. Arteare bai, sorkuntza, orduan denetarik egiten dut, baina bideratzen ditugu gure klaseak, hartzen dugu instrumenturen bat, eta hori lantzen hasten gara. Baina baita paraleloki beste instrumentu batzuek. Erritmoa lantzeko, bai gitarrakin, pianoakin, beti lotu dut musika urarekin. Hau da, zuk esan dakoa, vibrazio horiek, gure emozioak, gure sentimenduak, aldatzen ditu, mugitzen ditu, eta pizten ditu baita ere, eta nik hortik ikusten dut beti. Esan, justo podcast honen helburua hori dela, ez? Ur hori edo bizitzan norberak sortzen duen ur horri, ez dakit, lau geltoki txiki edo eman, ez? Lehenengo kantu kutxuna zein da jon eta zergatik aukeratu duzu? Burura edo bihotzera etorri zaidan lehenengo pertsona, ma izan zen, obviously, eta hasi nintzen bere kantak entzuten berriz ere, berak proposatutako, bera irakatsi zialako musika baita ere, eta zaila zen aukeratzea abesti bat, baina azkenean abesti tipiko bat aukeratu nuen, Mikel Aguana, amak txikitan kantatzen zialako oean, zakit beldurra ematen zian o poza o zer, baina zehoze mugitzen zen nire barruan, gero urteekin ulertu ditudan gauza asko, ez? Eta beti lotu dut kanta hori amarekin, eta kanta hori gabiga, gauean kantatzen zian kanta hori da, orduan iluntasuna ere hor bat zeon, ametsak ere bai, ez? Ametse eta juteko kanta bat bezala, bidai hori egiteko, eta nik ametsak beti urarekin erlazionatu ditut, orduan, dara lotuta dago. Eta, beti eukidet Mikel Aguarekin harremantzea hori, sorgintzea bat, ametxetara bialtzen dian personaje bat. Hemen txentzungo dugu Jon Hornaren lehen kantu kutxuna, haber ez dugun lo hartzen, edo bai, edo haber amesten laguntzen digun. Hemen txedaukazuen, entzuleok, Mikel Aguaren, Baga, Biga, Iga. Biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, bele, armatiro, pun. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, bele, armatiro, pun. Sirristi, mirristi, gerna plat, olio sopa, kikili, xalda, urru, edan edo klik, ikimili, kili, klik.
Schmerz meine Leinig, die seid März, wollt deine Beine größlich, schwör's wie die Cheerseide. Neye meine Cross, sehr schön, die Kiane, und bei seine mir nava, und dir sich die Schäbe, ja, na, und meine Vikia, so ras, ich sei schon, and I never, I say the Chebada. Soy bien de Vayasa, Oshagi, and Nava, Prestigua, Naya Naiva, Wasava, Istiosa, Nidia de Chusa, I night via the Chaya, night never night. Soy piedra, soy el aire, shine a light night. Soy Nicky de Bath by the night chava in Netherland. Scovella Viasa, la shores get my asida. Should be a spoiler, oh, I night in the light. Sabas feliz was eine Naivia Nayakada, Naibas by Osharia Naya. I meet us Rias Vejana, Night Nibia, Naya, no, Night and Nas by the night, the shadow light of Nayara. Soy Balabashka, soy Vanias to see Siena. I bada Karadia, Srechos and Nayana. I never idea the side never be a Chinada. I was say never, going never sleep. Navia, Godiana, I light and I never say that the sign and say for the first Sabida es más, I don't care tu suosa naya na chavana spada. I check by doing and running in a shade. Say the other night, so yeah, I don't know. I want me then I die. So I then say that's so read and shake and naiva. Oh, be the soul. Entzun dugu Mikel Laboaren abesti puska hau, ez dugu hartu, hemen jarraitzen dugu, Jon Hornarekin eta bere kantu kuntxuren zerrendarekin. Aurrera jarraituko dugu, Jon, zein da ekarri duguzun bigarren abestia? Ba, bueno, emozio, sentimenduen piztina hortan, aurkitu dudan onuen pertsona, bigarren pertsona hori, ba, Aita izan zen. Amarekin igual izan zen, como que kantatu entzun, ez, lokartu, amestu eta zean mundu hortan, eta igual Aitarekin izan gehiago, como, venga, bira, instrumentu bat, emango izu. Aktiboagoa igual. Hoi da. Eta egizuzuk musika, disfrutatu, eta bai, alde batetik entzun dezakegu musika, baina baita ere jo, eta orduan, hoi niretzat izan zen, como kristona, nik ere kantatu dezaket, gara, hasta baka bigaiga kantatu dezaket, gitarrarekin, da nire ametsak sortu, ez? Eta nire ura mugitu o piztina berri bat sortu nik ere bai, eta orduan, erkin beti gitarra etortzen zait burura, ez? Eta beti batzekan hor buruan, eta beti etxean entzun dugun, la guitarra bonita, esatezu. Esta canción es la guitarra bonita, ez? Mark Knopfler zala, eta taldea Dire Straits, eta, desde kanta
mitiko edo tipiko bat, Sultans of Swing. Ikuste dut, entzule askok akaso izenarekin ez dute lotuko, baina abestia nahiko ezaguna da ere, ez dakit, klasikoen putzu horretan edo nik esaten duten bezala, nik esaten duten bezala batzutan bizitzan zehar nahi gabe entzuten ditugun abestioen multzoan sartuko nuke. Hori da. Mentxe dakazuen entzuleok, Jon Hornaren bigarren kantu kutuna, Dire Straits taldearen Sultans of Swing. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. Band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places, but the horns, they blowing that sound. Way on down south, way on down south, London town. Check out Guitar George, he knows all the chords. But it's strictly rhythm, he doesn't wanna make it cry or sing. If then an old guitar is all he can afford, when he gets up under the lights to play his thing, Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. He can play the honky-tonk like anything, saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans of Swing.
entzun dugu Dire Straitsen Sultans of Swing, abestia, ez dakit norbait gitarra hartzeko puntuan egongo zen, baina ez di ezaiola motivazioa kendu Mark Knopflerren maixutasunak, eta leheno Jonek kontatu digun bezala, izan dadila ere bultzada bat, hasiera batean gauzak ezberdin egiten dituen jende horri, eta izan dadila ere adibide bat erakusteko Mark Knopflerrek ere gauzak bere erara egin zitula. Eta Mark Knopflerrek egin balin baditu, guk ere saiatuko gara gu ere. Oso ondo Jon, aurrera jarraituko dugu. Zein da ekarri nahi diguzun edo erakutsi nahi diguzun hirugarren kantu dutu? Hirugarren pertsona, kasu honetan biria, eta nire arrebak dira. Diskiak dira, behaiek, orduan, erregatik sartu ditut pako erian. Ez dakit behaiek ze pentsatuko duten, baina orduan hasi nintzen, atzera begira, aber ze kantu ezagutu nitun behaien aldetik. Eta, kantu asko, etorri zitzaizkidan, baina bat aukeratu dut, eta talde potente bat, ez? Eta denok ezagutzen duguna, tipikoetatik hartzen nahi. Talde hori Rage Against the Machine, da, ez? Eta, ez dakiten, esango duten kanta, tipikoena, Killing in the Name of. Hemen entzungo dugu orduan Jonen hirugarren kantu kutxuna, bere arrebei esker ezagutu zituen urberrien erakusle, hain zuzen ere, Rage Against the Machine taldearen Killing in the Name of. forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of killing in the name of. Now you do what they told ya. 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 And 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 now you do what they told ya. Those who died are justified for wearing the badge and you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge and you're chosen white. Those who died are justified for wearing the badge and you're chosen white. You're justified. Those who died for wearing the badge and you're chosen white. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Killing in the name of. Killing in the name of. Now you do what they told ya. Now you do what they told ya.
And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. You're under control. And now you do what they told ya. You're under control. And now you do what they told ya. You're under control. And now you do what they told ya. Now you're under control. And now you do what they told ya. Now you're under control. And now you do what they told ya. You're under control. And now you do what they told ya. You're under control. And now you do what they told ya. Those who died are justified for wearing the badge. They get chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. They get chosen white. Those who died are justified for wearing the badge. They get chosen white. You're justified. Those that died for wearing the badge. They get chosen white. Come on. Entzun dugu Rage Against the Machinen Killing in the Name of abesti puska, seguruenik entzule batzuk dantzan edo saltoka jarri dituena, eta bukatzen ari Jon, zein izan da ekarri nahi izan diguzun laugarren eta azken abesti kutxuna? Bueno, hemen zalantza asko eduki ditut, azkenengo pertsona hori aukeratzeko aukera neukalako, eta enekin oso ondo nor hartu, baina bueno, ni alde batera utzita badago beste pertsona importante bat, eta pertsona hori zuzea. Aiba! Sorpresa! Zurekin talde pilo bat ezagutu ditut, kanta berri asko. Gehien bat musika modernoago bat, gaur egungo gaurkotasun gehiago duena bai. Hoi da. Eta orduan ere importantea zitzaidan, bai, atzea bota degulako asko, baina, bueno, gaur egun ere bizi gehalako momentu enten. Eta asko etorri zitzaizkian burura, asko konpartitu degulako, eta besti oso onak daudelako, baino batez ere aukeratu dut, eta tipo hori da Sensenra. Zuke erakutsi zenialako tipua, hola bidali zenialako entzuntzazua besti hau. Pasada bat, tipua, bere ahotsa, zea, produkzioa, dana, ez? Eta jarri nintzalako, eta lehenengo momentutik ia esan nun, bai, erosiko Eta hortik aurrera, berarekin ere, ez daukagu harremanik, ez? Baina harreman sendoan daukagula iruditzen zait, ez? Gure bizitzan ehondalako, ez? Bai kantekin, baina bai bere estiloakin, bere gure artean. Orduan, nei artista berezi bat iruditzen zait, honek ez du hainbeste gitarra jotzen, gitarra jotzen zuen, baita ere, baina bere zitasun puntu hori nik ahotsan nabaritzen diot, ez? Ahotsarekin jokatzeko timbre berezi bat, eta bueno, estilo beria, oso beria. Bai, sentitzen dut daukala gaur egungo mundu sonikoaren haunditasun hori, baina era berean, ez dakit, gela txiki batean gitarra bat hartu eta melodia polit bat sortzeko txikitasun hori ere mantentzen duela. Bai, eta batez ere nik hori nabaritzet bere letretan. Sensibilidade o sutileza, puntu hori letretan entzutea, ez da gaur egungo letra bezala, bere barne hortatik ateratzen ditun letrak oso politak, baino gogorrak ere bai, aldi berean, eta ezakit asko gustantzat. Ze ondo, Jon, Sensenran ere artista gustokonetarikoa da. Esango diguzu zea beste aukeratu dezun gaurko programa
amaitzeko edo agurtzeko? Abesti hori perfecto da. Hitz horrekin, bueno, bolada txiki bat pasa genuen. Ba, egia esan bai. Mantra bat izan zen. Eta egia esan laguntzen du asko, bai, mantentzea hitz bat o hitz batzuk hor buruan, ez, melodia batekin, melodia horrek laguntzen du, eta perfecto errepikatzen, azkenean bizitza hau... Beste modu batean ikusi zakegu, Nahiko perfecto, Oso ondo, Jon. Bueno, balio dezala Sensenraren perfecto abesti honek entzulen batek mantra baten beharra baldin badu, bere bizitza perfectoa ez baino pixkatu bea izan daitekela sinisteko. Nik izugarri maite dut abesti hau eta gainera izan zen Sensenra artista moduan edo sortzaile moduan gure bizitzara ekarri zuen abesti hau, okerrez banago. Zure azken kantuarekin agurtuko ditugu entzuleak, eta mil esker zuri, gonbidapena onartzagatik. Eta zuei entzuleok, espero dugu programa gustatu izana, eta hurrengo astean ere hemen eukiko gaituzu. Jon Hornaren laugarren kantu kutxuna, gaurko programa amaitzeko, Sensenraren perfecto. Aio. Aio. Están llamándome a la puerta, nunca saben dónde estoy. Todo lo que no se ve, todo eso es lo que soy. Están llamándome a la puerta, corren pero siempre están detrás. Yeah. Haces que desee puro, libre sin ningún escudo. Hacen judo, mi ADN y el tuyo. Agua fría, sábana fría, almohada fría, 30 grados, proyectamos Fallen Angels, perfecto. Todo el día, todavía, sobran ganas, qué alegría. Me lo paso también cuando estoy jodiendo. Agua fría, sábana fría, almohada fría, 30 grados, proyectamos Fallen Angels, perfecto. Todo el día, todavía, sobran ganas, qué alegría. Me lo paso también cuando estoy jodiendo. Se disparó de refilón la química entre tú y yo. Fuera de círculos, otra dimensión. Voltear luciéndome en el cinturón. Mala vibra nunca roba mi atención. Me partieron pobre pero parvo no. Sensaciones, nueva religión. Una ola cálida que recorre mi cuerpo. Una ola cálida, una ola cálida que recorre mi cuerpo. Una ola cálida, una ola. Agua fría, sábana fría, almohada fría, 30 grados, proyectamos Fallen Angels, perfecto. Todo el día, todavía, sobran ganas, qué alegría. Me lo paso también cuando estoy jodiendo. Agua fría, sábana fría, almohada fría, 30 grados, proyectamos Fallen Angels, perfecto. Todo el día, todavía, sobran ganas, qué alegría. Me lo paso también cuando estoy jodiendo. Arratsaldeko 5 bat eta gu bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara, bertan azken orduaren bertan behar dugulako, antxe dugu Egoi Belategi lankide. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zu ere. Lan arlotik abiatuko dugu bordin hau entzule, hezkuntza lege berrirako zirriborroaren aurka Ela Labet Estela sindikatuek hezkuntza publikoan deitu duten lehen greba eguna izan dutelako gaurkoa. Euren aldarrikapenak berretsi dituzte eta grebaren jarraipena 60%an zerrendatu dutere. Goizean Bilbon egin dute mobilizazio nagusiena Estelaseko Nagore Iturriotz entzungo duzue. Hezkuntza lege aurreproiektu honi gure kontrakotasuna azaltzeko. Bai, zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko-pribatua gainditzen, eta horrek suposatzen duena da, egun dugun arazorik hezkuntzan dugun arazorik larriena,
ez duela konpontzen, segregazioan. Jarraipenarekin berriz pozik entzun dugu LAB sindikatuko ordezkari Irati Tobar. Hiru sindikatuok egindako aldarrikapenekin bat egin dute langileek, eta hezkuntza aldarrikapen horietan eskatzen duguna da egungo hezkuntza sistema duala ez betikotzea. Elako Miren Zubizarreta, Lakuako hezkuntza sailaren zirriborroarekin kritiko mintzatu da. Eta prozesua asistenetik elatik esan dugu, ikusten dugula aurkeztu zaizkigun dokumentu desberdinetan eta egin zaizkigun planteamendu desberdinetan egungo hezkuntza sistema betikotzeko asmoa funtsezkoak diren elementu askotan. Elementu horietako batzuk aipatzearren, gaur egungo sare banaketa gainditzeko helburuari ari gara referentzia egiten, euskal curriculuma. Nola ez, gaian sakonduko dugu arratsaldeko 6etatik aurrera, informazioaren ariaren 3. edizioan, eta aurreratzen dizugu arratsaldeko 6:30 inguru LAB sindikatuko Irati Tobarrekin hitz egiteko aukera izango dugula. Lan kontu gehiago 3. greba eguna jarraian izan dutelako Bizkaiko metalgintzan, eta aurreko egunetan ez bezala ertzaintzaren jarrera oldarkorra aperatu dute piketek. Arratian, Bildosola industriagunean langileen kontra kolpatu eta 4 lagun ospitaleratu behar izan dituzte, ertzaintzaren kargen ondorio zaietako 2 labeko ordezkariak ziren. Sare sozialetan langileek zabaldutako bideoetan, ertzaintzaren brigada mugikorraren jarrera argi ikusi ahal da. Eta albiste txar bat lan arloan baita ere amaitzeko, entzule 56 urteko langile bat hildelako Berrio Beitiko Sangoben Abrasibos enpresan. LAB sindikatuak dionez gaizki sentitu da lanera sartzeko garaian eta tokian bertan hilda. Euskal Herrian urte hasi denetik 78 behargin hil dira sindikatu honen arabera. Arratsaldeko 5:04 minutu ditugu, hause dena momentuz errepideak lasai ditugula esatea ahaztu zaigu. Esan bezala 5:04 minutu informazioa berrituko dugu 6etatik aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan, eta konexioa 2. kafeari pasako diogu ordura arte. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi, arratsaldeko 5:04 minutu, Laizter 5:05 eta gu segituan, asteazkenero legez elkarrizketa akustikoen giroan murgiltzeko prest izango gara, soinua probatu dugu, eta oraindik argitzeko daukaguna da, gure gonbidatuetako batek entrevistako galderei erantzungo dien ala ez, segituan argituko dizuegu guztia. Laster Naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, kesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ezakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu derrizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz, eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu botella eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian, gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster Naiz irratian. Zarramarra. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakina izaten dugu musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Esandako arratsaldeko 5:06 minutu ditugu eta dagoeneko gaurko elkarrizketa akustikoa abiatzeko moduan bagara.
1986an Igeldo eta gero dagoen herrian Munduratu zen horri ongi etorria Gaurkoan intzauna nue bigarren kafian Aritz Pardin eta Intzaunano, arratsaldeon, ala eta guztiz ere gartxotun zain letona maite dugu. Zuek ere maite beharko zenukete. Arratsaldeon zuire, abixatuta ginean xeleberri izango zela ziera, ez genuen alakoik espero. Zea, bertsolari finala ate joka dakaun honetan, zozketa eta ez dakize berotuta, no? Baina ez nekin Aritz Pardina etorri bartzara, gitarra jotzia eta horretik ez zaitut bertso hortan sartu, baina hemen txerazkagu bai Intzaunano eta gaurkoan gitarra jotzen, Aritz Pardina, ongi torri, zemuz gea, ondo? Oso ondo. Galdetu galdetu nizun, Intza 2018an pixkat info pixkat, bakarlari gixan, hasi zinen karan izenburuko estreneko singelarekin. Hori da. Eta gero, 2008 batean, 5 abestiko EP bat argitaratu zenuen, inundu aurretik izena duena, eta, bueno, oraingoz, entzuleak, esango nuke, 7 edo 8 abesti soilik, ez? Entzun ditzakela, zure sorkuntzatik, ziurrenik baituzu beste batzuk prest. Baina lehenengo galdera da, bide berri honen hasieraren jatorriaz gustatuko litzateke jakita, izan ere, ez dakienarentzat nik investigazio pixkatin dut. Musika beti da nik eukidezu ondoan eta bide lagun ere bai, gainera orain artere holtzan asko aritutakoa zea, baino aurtengo gonbidatu asko bezala hau izango litzake nola esaten da, salto a la pistina o pistinarako jauzi hori ez. Orduan konta iguzu pixkat nola bildu dezun adorea bide berri honi ekiteko. Bai, esan dezun bezala urte ugari nijoa bai musika munduen murgilduta eta musika pixkan ere egunerokotasunan parte dela. Eta egia da oso umia nintzanetik hanburun ibilieten zerbait dela bakarlari bezala aztia. Nik uste zaio naizela bai heldutasun bat lortzia pertsona bezala, bai musiko bezala eta ikasten jarru naizela baina arte, baina beti idea garbi eukita leheno berandu zerbait ateengo nula. Eta pixkat diskoan izenak esate duen bezala iundu aurretik, proiektu hau bazan zerbait, berandu baino lehen edo nahi nun zerbait, denbora pasa baino lehenu eta holaxe suertatu zen. Naturalki, baino baita goguakin ebetidanik. Kuriosoa, berandu hitza esan da gaur Inigo eta biok bazkaltzen ari ginela gure adinaren inguruan hausnarketa egiten ari ginela, berandu hitzare atera da, Nik uste ondori batera, iritsi garela bizitzak, erakusten dizu, hola, diskursu pixkat wonderfuliano bat, edo Mr. Wonderfuliano bat, ez zertarako ez da berandu, eta bar, ez? Eta gartxota biok gaur bazken esan, bueno, guk musika munduan hainbat bide jorratzeko, akaso bai da berandu, gartxoteko 35 ozkezuzuk. Bai, lehenko gaztian beteta. Niko 37. Bueno, nahi ez egin dezakezu, baina segunda nola bizi nahi dezun segun eta ze bide, dagoeneko igual pixkat berandu badela, eta hor garatu gara. Bai, eta berezia da, gainera, edadea inoiz ez da nik ustete muga ez ezer, ez da gutxia gore, baina kurioso da, 96an jaiotako pertsona batek ere, berandu hitza eukidezakela bere, ez dakit, iztegi horretan, baina kasu honetan ere, esango nuke musika bera oso gaztetatik landu dezun zerbait delako, ez? Igual beste batzuei kostatu zitza egun eta 20 urte genituenen hamarkada horretan hasi ginen eta orduan plazoak ere desberdinak dira. Baina interesgarria irutzen zait, bai, ilundu aurretik nahi zenion aukera bat eman zure argi horri, ez? Eta hor, pentsatu nahi dut ere, orain arte eukidezun holtza gaineko ibilbidea izan dela, ez dakit nola esan, kurso express edo horietako bat express diot, azkenean holtza badelako ere zerbait, jende asko beldurra eukitzen dio, adorea behar da, baina akaso txikitatik egunerokotasunan bizi izan duen norbaitek, kurso express horrek ematen dio, ez? Gero bultzada hori. Nola bizi izan duzu holtzako, kasuntan inguratuta holtzako bizi hori?
Nik horire, askok esate guenen bezala, berientzat pauso handi bat izan dela holtza salto egite hori, nik ulertzet behaien begitatik zer dan, baina gira da nik hain txikitatik bizieten zerbait izan dela oso nere indeten, oso nere etxe sentitzeten ere mu bat dela. Musikaz gain, dantzan egumetan, txapelketetan nola oso goizazin itzan, beti euket holtzakiko harreman hori hilo eta lasai otekua. Eta egoera askotan nik uste, kanpon bai urduritasunak eta oso pertsona urduri naiz izatez. Eta kanpon bai urduritasunak eta gehiago azaleratzei tutela, baina askotan holtza gaina igo eta lasai sentitze sentsazio hori da. Hala ere, holtzak daude, ez zuk aipatu dituzu esperientzia batzuk, askok, musikari handiz inguratuta, ikusi zaitu urte askotan, Benitoren banda horren kide bezala, eta bapatean, bakarrik jarri behar du norberak kantu bat defendatzen, ez? Esango nuke kronologikoki lehenengo Instagramen gertatu zela, edo bideoetan, saretan, eta gero ja holtza norberak bere kantuak, bere proiektua... Izena bera, ez? Kasu honetan bezala, da zure... Eta frontwoman paper horri heltzeaz, eta hor ere badago beste, ez amildegi txiki bat, ez da gauza bera 8 musikaritako bat izatea, edo hor bakarrik aritzea, ez? Bai, izatezun bezala, azkenen bigarren plano batetik eotetikan, plano printzipala zu izatezea igarotzea, eta baita ere, igual jendiak evoluzionalki, teun bezala jende gutxin aurren kantatzen hasi, eta 2000 pertsona eta iritsi, adibidez, nire kasun egitea aldrez izan dela. Nitokin nahitu nahi zelako 2000 pertsona kursal baten aurren kantatzea, eta hain berriz dalako reto bat, 10 pertsona aurren. Egitea ez detela inoiz euki olako inseguridadeik 10 pertsona etorreko zaizkitelako ikustea, esan dut. Publiko desberdina da, musika desberdina eta proiektu guztiz desberdina da. Orduan, esperientzi ezberdina bai da, jende gutxi joan arten kantatzia eta baitaren izatia pixkat batuta eramateuna. Baina, proiektu desberdina dira eta nire nikin berdeten lana ere bakoitzen pixkat ezberdina da. 10 pertsona adi baldin badaude entzuten, zeunak diren 10 pertsona, Bai, txarra izatea, baietako bat igual, pixka junda da bien, mobiakin, esatezu, bueno. Bai, bat erori zait, 10etik bat galtzea, atentzio hori... 10 daudenean normalean behatzi ez aldia familikoak izaten. Bai, ez betzi, baina batzutan gertatzen da ez, zure ingurutik kanpo xamar aritu, eta, ez daukazu astapenetan behar den inguruaren babes hori, herriaren, edo ondoko hiriaren, edo lehengusuen, edo lagunen, edo ezagunen babes hori, eta batean ari zara, ez dakit, Bilbon, eta Bilbon lagunen bat izan dezakezu, baina egun hortan ezin du joan, eta antxe 4 lagun agertu dira, ez dakit, bira kulturgunera, ez? 10 lagun adi balin badaude, nik behintzatala bizizan dut, eta askotan beste musikari batzuk entzat jotzen, atzean egon izenan ere, sentitu dut, ez? Ze ondo, ez? Jende gutxi zegoen, baina ze adi, ze gustora, ze energia polita. Hori ere azkenen, bada, ez? Baloratzen ikasi beharreko zerbait, ez dakit. Bai, hombre, egia da niko indik egoera hori asko ez detela bizi. Ze disko hau pixkat izan zan esperimentu gixatea genuen zerbait, etzan ez dara horren atzetikan jira antolatzeko gogoa, izan, etzan asmo handi batean jira bat antolatzeko, horren egitea da, egin ditugula kontzertu pixkat atera zaizkigunak, eta horiek izan dira oso hemen ingurun, oso familiartekok, eta pixkat eraortakok izan dira. Horren arira, gaur ere aritu Inigo, musikaren mundua soluzionatzen, bokaioa jaten genuen bitartean, baino... Aipatzen genuen ere, ez? Eta zure hausnarketaren arira ere, behon deizula, esan nahi nizun zen, aipatu dezun horretan, askotan gaur egun ere, badaude, ez dakit nola definitu, baino, pixkat amets utxal edo bezala tzat jotzen ditudan, ez dakit, jomuga batzuk bezala, eta Inigo eta Biok leheno aipatzen genuen, eta zuk orain esan dezu, zaizula jola edo bezala, eta gustatu zaizen, azkenan ohitu zehazu dinamika batzutara, plaza batzutara, baino, orain zure bide berri horretan ez tezu ere igual bizitakoa neurri bezala erabili nahi. Hau da, orain nola zen botoi hau? Reset, edo reset botoiari eman eta ea zer datorren. Eta orain bertan esan dezuna ere, azkenean barruak eskatu dizun bultzada bati jarraitu diozula bai diskonen lehen kaleratzionetan, benetan aurretik oso pentsatuta, helburu finko edo muga eta gaiur batzuen gana joan beharrean, ez? Hau da, ez da asko gustatzen hitz hau, gehiago erabiltzen dalako, baina oso organiko edo natuala, gehiago gustatzen natuala izan dela zure burua lehen lerrora botatzeko prozesu hori, ez?
Bai, askotan iritzai lehenengo produktu bat, diskoa kaso hontan, ateratze deunen, askotan egela pentsatzen, diskorrek kiston bira ingola, jendia ikearria itzen hasikoala, baina realitatea askotan ez dela, hola. Eta nire helburuare disko honekin etzan izan, esatia baten kiston aldaketa intza naiz eta plaza guztita jungo naiz. Disko hau gehiago izan da, barrualdea iteko disko bat, ezagutzeko estudioko lana norbeana nola dan, ezagutzeko prozesu bai ekonomikoa, bai artistikoki, prozesu guztia nola dan, eta jau hain hau ezautuetela, ja bai esan, guazen urrengoan bila, helburu askoz finko eta goragoko batzukin. Gero Gartxotek eta biok aipatzen genuen ere, zenbat lan egin dugun kalkulorik gabe. Zenbat proiektutan murgildu, zenbat bira, zenbat grabazio eta akaso kalkulo zehatzik egin gabe, gaur egun jende gaztea ikusten dugula, gauzak oso garbi, disko bat geldik egon daitekela urtebete momentuaren zain, eta gainontzeko batenak erredigu eskuartean, eta bueno, zure kasuan aurrerapen kantu haiek, aipatzen dugun epe hori, izan zen pixkat kalkulurik gabetik edo, hau egin nahi dut, esperientzia bizi nahi dut, gero-gerokoak, eta kaso horrek ere ematen du lasaitasun puntu bat, datorrela, eta kaso kalkulo gehiagorekin, eta sistema musikalak edo ekosistema musikalak nola funtzionatzen duen gehiago ulertuta ere, eta gauzak beste modu batera egiteko, baina egindakoari, ez da, gaizki begiratzeko tentaziorik gabe, hori horrela izan da, eta horre egon da bide bat, ez? Bai, hori da, irakaskuntza bezala hartu berdia azkenen olako prozesuk, eta gaizkindakok, ondoindakok, denak bali joue, urrengo pauso emateko. Eta zure ustez, intza pixkat itzeiten ari gan horren inguruan, niko 35 urte ditut, nire talaia, nire begira da, gauza batzuentzako ona, bestentzako txarra, baina talaia hortatik begira nabiela, nik igual batzuk ikusten ditut, baina zuk adibidez ze erronka ikusten dizkiozu gaur egungo euskal musikari eta komiliak irekiko ditut hemen gazte bati. Ni ere sartzen ezaku horretan, nik uste gaur egun nola zailtasun haundinetako bat dala, eta nik uste bat baino gehiago ni bezala pentsatuko guela, ez bazaude diskografikan mundu hortan, ez bazaude irrati jakin baten, ez zaudela. Zanet, zuk aldituzu, zure bira propilok sortu, zure burua pixkat finantziatu eraguztita, baina ez bazaude lauleku jakin horietan oso zaila dela jendea iristia, ze gaur egun egia da, leku berdinetatik kontsumitzeala orokorren musika, eta jendeai asko kostatzen zaiola ezagutze ez duen talde berri bat ezagutza jutia. Orduan, erronka ikaundina edo zailtasun handenetako bat hoxe jarriko nuke. Baita ere, bai izan musikari gazte edo ezain gazte, realidade bada Euskal Herrin oso gutxi bizi diala musikatik, orduan, beste lan batzukin konpaginatu berdezu, eta horrek esan nahi du, este kasu lan nahikoa denbora musika eskaintzeko, nik uste danok ze hortan, biribil hortan sartze gala, hori da baita ere erronka oso handi bat, eta aldi beren, lan hain berdezula, musikalki inbertitu izateko. Orduan da, denbora falta, diru atera, diru falta, gauz asko. Ze momentutan dago orain, intzauna nue? Badakit gaur joko dituzun kantuetako batzuke oraindik editatu gabeak direla, ez direla entzungarri plataformetan, horrek esan nahi du eskuartean materiala baduzula, etorkizunera begira planaka ere aipatu dituzu. Gauzak zehaztuta dauzkazu, badakizu noiz gertatuko diren, zer egingo duzun? Bai, planetan dekau, otsaien sartuko gea estudion preprodukzioakin, eta presai gabe, baino urrengo urte amaierako gehienez urrengo disko ateratzekotan gabiltza. Ez badakigu datorren urteko Durangoko azokan nor elkarrizketatuko dugun, berriro. A ber. Bigarren kafea. Bigarren kafea hartuko dugu Durangoan datorren urtean. Ze estudiotan sartuko zarete, Intza? El Tigre, Bilboko estudion, bai. Zergatik aukera hori? Bueno, pixkat aldatzegatik egia, lehenengo epia einaut gaztainak ninun, gaztain estudiotan, eta oso esperientzi polita izan zen, baina aldatu nahi izan dugu, ere bai lanera aldatzeko, era berrik ikusteko baita eta ezagutzeko. Azkenean hau bigarren esperimentua da. Orduan zenbat eta gauza berri gehiago ezagutu,
nik uste hobeto izango dela. El Tigre Estudioa horrela gainetik ezagututa, ez hola zehazki eta iesan erantzuni jakin gabe ezin izan dugu lan hori aurreratu. Baina, bai esan daiteke, badabilela folki indiaren giroan lan eginda, eta kaso badela giro hori folkia india, ez orain arte entzun dizunaren, ez da, eta bizena jartzen hasi barko bagenu, abizenetako batzuk behintzat badirela horiek ezintza. Akaso estudioak ere ematen dizu soinu horietara eta kolore horietara horbiltzeko bidea? Bada bide bat nik iritsi nahi deten hortara lagunduko itena. Esan dezu bezala, aurrenengo diskoa pixkat esperimentua zen, oindi jakin gabe osondo ze genero eta eginan bideratzen, pixkanaka junaiz genero hori oindik eta gehiago bideratzen, eta estudio honek azkenen lagunduko itena da, nahi deten helburu hori lortzen. Aizue, kanturen bat entzuten hasteko uneare hurbiltzen ari zaigu, beraz eskatuko diegu Aritz eta Aintzari kantu bat, zein izango da joko duzuen lehena? Azaroan. Azaroan oso kantu egokia da, gaur azaroa gurtuko dugun honetan, beraz zoazte gure set akustikora eta segituan galdetuko digu, gero bueltan azaroaren inguruan edo azaroak kantu horren inguruan. Bigarren kafearen elkustikuan prez ditugu Intza Unanue eta Aritz Pardina. Nahi duzuenean. Zurekin dena hasten da, galera luze batetik, galdu egin nintzen ezin jakin noiz da zergatik. Abuztuko agurrari berandu onartu nian, bere hartan zekarren gezur bidea. Zure esanetan gesalduz eskuetan deseginaz eguneroko iraieko brisak hartu zituen orduan atxak. Astez aste luzatu ziren. Arnas hotxak. Urriko haizeak jakinarazi zidan atzetik zekarren
brisaz. Azaroan heldu nion, zenidan gorrotoari. Zuk behintzat jakingo bazenu zergaitik. Zure esanetan gesalduz nere uinak eskuetan deseginaz eguneroko Azkenaldian Goiurik ez du txalorik egiten, nahiko lan pilatzen zaio hor kamararekin, eta nabaritu egiten da. Jendartean 10 lagun entzuten honak dira, gaur 3 ginen entzuten, baina txalotan 2 eta hor ja eskexamar geratu gera. Azaroan entzun dugu, azaroa gaur agurtzen dugu, gaurko saioaren sarrena aritu gara, azaroaren agur horren inguruan, eta tira, kantuak dagoeneko bide bat egin du, baina gaur egun polita da, intzon honek konta 10 egun, regatik azaroan. Ez etzai bate gustatzen jendia galdera horitit. Fordun ez dugu egingo. Bai. Ni beste asko azkat hemen apuntauta, Ez, bueno, azaroan izan zan idatzi da beste letra guztiko ezela, egoera pertsonal baten aurkitu nitzalako, esan dezaun erantzunik gabe, pixka poetiko esateko. Eta pixka tortik handi jo, erantzun baten zaizaudenen hilabete, bueno, egitea da nahi gustatzen zaitela kantak hain pertsonalak dianez, pixkat literala alde batea utzi eta metafora aldetik jutia, bai, entzule bakoitzak bere bizipen pertsonalakin lotu ezan. Interpretatu ezan norberak bere moduan banika bidez, entzuten ari nintzela eta eguneroko alegina aipatzen zenuen horretan, pixkat eraman nau lehenago aipatu dugu, ez? Gauzak aldez aurretik ez antolatzea, edo pixkat barruak eskatzen dugun horri naturalki jarraitzea. Nik zuzenean galdetuko dizut, zuk adibidez bizibide bihurtu nahiko zenuke zure bide hau? Zergatik diot hau da, ambizioa izan daiteke antolatu gabea, baina ambizioak ere neurri bat dauka, ez? Eguneroko alegin bat da. Ambizioa eguneroko alegin bat da, mila bidarra aipatu dugu, baina proiektu pertsonal baten atzean dagoen lan karga, eguneroko zerbait da, ez? Eguneroko alegin bat, gustatu zait entzuten ari nintzela ordun, horregatik otu zait galdetzea, ambizio hori nora bideratuta dago. Gaur egun, ez dakit, gaur eritzein dugu, musikaz bizi, eta holako esaldi, horiek etzaizki gustatzen nahi, baina ulertzen diazu, hau da, zure ambizioak ze forma dauka naturaltasun eta naturalki datorren hortatik aratago. Egia, galdera honekiko oso iritzi kontrajarrik eukitutela, eta urte luzez erabatea erantzun detela, baina gero pentsatzen jarrita ez dekit erantzun hori dan benetan nire barruak sentitzeuna, edo egoeran arabera emateana. Hau da, niko hain arte pixkat erantzuten una zan, edo pentsatzen nun, segitan ala pentsatzen nun, enula nahi sormenan esklabu izan. Hau azkenen, prozesu sortzaile bat den enetikan, noski aldituzu jarri pautak kanta bat ingoet eta initet, baina askotan ez da hola. Orduan, zure agubidea bilakatzezunen sormenan esklabu, beti euketu da, ea benetan sormen hori libre izaten uste jozun. Baitare, horren beste iritzi kontrajarria da, askotan igual hori dela pentsatzeana,
ulertuta dekaulako Euskal Herrin oso zaila dela hemendikan bizitzia, eta igual badala gure burua egite joan autosabotaje bat. Orduan, ez tekit, oantxe oso ondo erantzuten galdera hori, hor bi zea kontrajarri horien arten nabil. Eta gero horiek ere aldakorrak dira, Claro, ez? Hori da. Nik gogoan dute ikasketa aukeratzerak orduan, ez? Musika ikasi, ez? Pianoarekin jarraitu, edo akordoia aspalditik jotzen nuen, edo beste instrumenturen bat, edo eskalo, eta ikusentzunezkoa, kazetaritza hautatu nituela, juistuzuk aipatu duzun horrengatik, ez dut nahi musika behartu nire ogibide izatera. Hori da. Baino tarteka gero urtekin ere zalantzak sortu zaizkitzuk diozunez, momentua eta ze puntutaraino den egoera inda zaila, nun errealismoak behartzen zaitun igual ideia hoietara, ez? Bai. Bai, eta gai sakona da, hau da, ni jarriko naiz Sokrates planin, baino egia da ere bai, sormena igual mugatu dezake ez, auto horrek, baino eraberean ere txamponari buelta eman da ez, autori hartu ezean, bizidegun inertzia honek, aukeratu hau, beste erosi, hau izan, inertzia horretan ere autu hori hartu ezean, akaso bizitza bera do inertzia bera da librea ez den gauza bat, ez? Hau da, eske komplikatua da, eta zuk esan dezun bezala, boladen edo garaien ondorio ere bai, ez? Nik nire esperientzia pertsonala, adibidez, nio hartu naiz berandu egi. Nire bizitzan oinarrizkoa zen gauza bati bidea irekin nahi dela, ez? Konturatu gabe, azken 15 urtetan besterik egin ez detela, baino ere begiak ez dakiz zergatik itxitan nituen, inertzia horretan, lan bat, ez dakiz ikasi nuen horrekin zerikusia daukan zerbait bilatu, azkenean konturatu gabe, egunerokotasunean, inolako pretensiori gabe, 24 ordutan ez dakit, baino guztiz emanda nintzela, zera horri, baino ni ere ados nago edo zure gandik gertu ditzen naiz hausnarketa horretan zen kontrajarria izan daiteken pentsamendua da. Bai, neire gertatzen zain momentotan nahola, 2 urte damakitela musikaz gain beste proiektu batekin manera enpresa propioa da, irikinun komunikazio agentzi bat. Orduan, ez da, igual beste enpresa bat entzat nahi naizela lanen, eta esatet ez den nahi horreako lanain musika bakarrik nahi dut. Ere bai egia da, erakutsi duguela bokazio bakarra izan berdeula, eta ba, igual ez da areola, ez? Nire esaten nun, ze onde hongo zan, nire bi bokazioak landu, eta bizitza oso bat hola xeitia, horrek zesan nahi du, astelenetik igandea okupatute dutia, eta bizitzeek ez eukitzia. Orduan, batzuta hortzen hau, lanetik ateatzea kantakin behituzu, igual ez tekazu, ez nahiko energia, ez nahiko denbora kantakiteko, hor esatezu, jo, onta bakarri dedikatuko banitza, baino gero, egunerokotasunen aldatzean iritzi bada. Askotan hori da, oso aldakorra da ez, pentsa, denbora banu kantuak egiteko, ez? Egun oso bat, lasai borrokan egoteko gitarrarekin, edo ukelearekin, edo pianoarekin, edo danakoarekin, ez? Baina gero, bizitzaren joan etorri horiek gabere kantuak egitea oso da zaila. Ez, norberak behar du, ez dakit, metro hartu lanera bidean, edo danakoa, ez? Baina, etan begirada batekin pentsatu, hemen kantu badago, edo auskalo zerkin, ez topatu egin behar da. Eta kaso batzutan denbora gehiagiren norberaren ukitzea ez da ona, eta horrekan zein den zaila, edo zein kasutan emaria, ez, da bide bakarra, ibaiaren emariari jarraitzea, eta zuek emari horretan bazarete, dagoeneko intza zaipatu diguzu, ez, otsaila inguruan, murgilduko zaretera lehen estudioko kontaktu horretan, Bilbon, eta hortik aterako dela, ez dakit esan dezakegun, zure lehen lan luzea, akaso lan luze izango da? Bide horretan, ez dakit, zein izango dituzun bide lagun, nola ari zareten lan egiten, nolako izaten ari da kantuak jazteko prozesua, gero itakoren bat entzungo dugu, baina soil-soilean, gitarra elektriko eta hotxean, konta egu zu pixka zen martxan zabiltzaten, eta nola ari zaretan. Orantxe nago, prozesu baten oso barnekoa danan, baina etxen letrak asmatzen, kanta komposatzen, oindik ez geha sartu instrumentu lanketa hortan. Orduan, noindikan, nola nahiko iriketan naun proiektu honekin, ikusi nahi dut beak ebai naturalki ze bide hartzeun, horren arabera jongo ikusten, bai ze instrumentu berditugun, ze musikari talde bildukoten hortako, eta pixkat esploratzen segitzeko. Bitartean zuzenekoak sortatzen badira, zuzenekoiek eskaintzeko intentzioa behintzate baduzue, edo ez, erabaki duzue, ez, guazen instrumentuak pixat gordetzera, sormenak behar durain lehentasuna, ze puntutan zaudete?
Azkenen zuzeneko eskaintzen nahi bazea horrek esan nahi duen ensaio batzuk egon berduela, eta ensaio horiek momentu honetan sormen prozesuai lekuak entzaia. Orduan hartu dugu erabaki bat eten alditxo bat iteko, pixkat iskutatu eta pres gaudenen urrengo lana aurkezteko, orduan txea full. Beratzen aipatu dugun kalkulo hori, ez da kalkulo baino behintzat indarren kudeaketa bat badago, eta hori ere garrantzitsua da, ez? Sormen prozesuak energia asko konsumitzen du. Gaur egun baitare askotan bizigea dana nahi deu oantxe kanta bati oantxatera. Batzutan pausatu bera eta pentsatu bera, ez da hori kanta honek berdun bidia. Orduan, gauzak lasai hartuko ditugu, gauzak bere denboranin, eta urtebete baldin bada, urtebetea, gehiago baldin bada, gehiago atako dugu. Eta jakin barra norberaren erritmoari errespetua hartzen, ez? Akaso gure erritmoen errudun ere badira sareak, onerako eta txarrerako, ez gara hemen diskursotan sartuko, baina Instagramen buelta bat egin eta ikusten duzu, honek single atera du, beste honek diskoa, hau kontzertuak ematen ari da, bira hemendik, Latinoamerikan da ez daki nor, Espainiatik beste hau, eta norbera etxean, wow, nik ere hau nahi dut, ez? Zer da pre-save bat, norbera etxean. Zer da pre-save bat, hori da, eta orduan, jakin behar da esaten, lasai, honek heldu behar duenen helduko da, baina ansiedade puntu bat ere sortzen du, ez? Gaur egun daun gauza oso positibotako bat iruditzen zaite euskal musikan, jendia asko aidala animatzen, batez ere azkenengo hilabetetan egin ikusten emakume bakarlari pila bat animatzen da, ikeharri positiboa iruditzen zaitu hori, baina aldi beren zuri ere eragite izu esate zenun, ansietate hori de iskutu nao ena izatera, aber norbaitek nere antzeko zerbait ingon, baina gero esatezu, danontza da olekua, ez? Inai bada. Orduan da, betiko musikan ikuste orokorren dala denbora guztin, bi aldetako pentsakera eta sentimendu horiek, kasu honetan episkatola da. Justo orain aipatu duelako, hemen galdera bat prestatutanekan, hori ez, azken nik 5 urte jarri dut, baina niri ere impresio eman dit azken 5 urteotan, egon dela loraldi 5, 3, 4, etzaita jola, baina egon dela loraldi moduko bat, batez ere bakarlariengan, hau da talde gazteak beti sortzen dira, baina ez dakit, iruditu zait, bakarlariengan egon dela loraldi hori, eta are gehiago emakumeengan ere bai, eta nola ez, biba, baina galdetu nahi nizunen, zuk uste zu zerbait aldatu dela, pandemiaren depresio edo etxean egote horren osteko bultzada bada, pertson, ez dakit, ikuslearen pertzepzioa zabaldu da, zeintzuk uste zu direla horren eragileak? Nik uste pandemiak eragina izan dula, baina orokorren, ez justu antxegean komentatzen artista mota hauetan, bai orokorren sormenan aldetik behintzat izan dula eragina, bai musikan, bai antzerkin gauza guztitan, baina komentatzen eginan hau, bakarlari musikarina nik uste asko datorrela ausarditik, edo aplaza bat iriki dala gure aurretikan, jendeak atzetik esan duna bazergatik ez, no? Ez dezu izan behar laumutileko talde bat, Euskal Herrin bira inalizateko. Eta hori egia da orain arte, ez zaudela adibide asko pena bada, baina oain dela esatezun bezala 5 urte inguru arte, ez zauduen adibide asko horrenak. Eta orduan jendeak ez du, ausarde hori hartzen zergaitik ez, nahikoa naiz ni ingoetelako, eta badago baitare alduntze aldaketa bat urte hauetan, emakume askok esan duela, nire bai. Eta horren arira baitare askotan iruditzen zait, saiatze gehala orokorren, nola, imagina, oaintxe 5 emakume bakarlari daude, noski gehiago dela, baina 5 horiek elkarrei, ez, elkarren aurka jotzen baino, bai, elkarrizketeta jute zanen beti dola jo, eta beste 4 haueke badaude, eta gatzea pentsatzen da, bai, 4 emakume bakarlari dira, baina 4ak musika estilo iguala ditue, ez. Emakume bakarlari izategatik talde iguala dira, zenbat talde daude 4 mutiek osatuta, musika berdina itegue ez, eta horrenetzat bate bestian aurka jartzen da, emakumetan bai pasatzea. Baina eski, emakumea ez litzake estilotzat jo behar, eta akaso, historikoki egin duguna katx bat ere izan da, ez? Ez dakit medioetan, rock femeninoa edo, ez? Bai, ignorantzia horretatik abiatuta, ez? Bai, guztitados nago. Eta gainera ez da bakarrik hori, ez? Arrakastan
estilo musikal ezberdin izan diteke, baina arrakasta maila ere, bai. Ja, parekatu nahi ditugu, ez dakit, laugarren diskoan dauden bakarlariak, belodormoa bete duten bakarlariak, izaro, ez? Edo hasi berri dabilen, ez dakit, intza una nuevera, edo Esti Marquez, bueno, bigarren diskoarekin, bakarkako lehenengoa, edo, bueno, bakoitzak bere bideak daramatza, eta uste dut, norbere bideari errespetu hori ere, kanpotik, kazetarion ikuspegitik eta bar, oso beharrezkoa dela, ez bestela, ikarrezko presio ere sortzen da. Azkenen iritsiko zea puntua, oso beste nivel baten dagoen jende horrekin, hasiko zehala konparatzen, eta ez du zertan, musika desberdina dira, etapa desberdina dira karrera artistikon, eta oso desberdin hartu berdia bat eta beste. Aizu hemen izketan gustorari gara, baina beste bi kantu baditugu, eta entzule, orain entzungo duzuna, kantu berezia da, ez dakit bietatik zein den urrena, baina tira, esan dugun bezala, editatuako kantuak dira, ustez disko horretan hariko direnak? Edo ez dakik oraindik. Spoilerrik ez dugu. Ikusiko dugu. Kantuaren izena bintzat eguzu. Izena baldin badaukaz, prozesu betan ere? Kantu honek badu justu. Utzi dazu Arnasten izena. Arnasten utziko zaituztegu gure set akustikora bidean. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, sanda bezala intzan hone eta Aritze Pardina, nahi duzuenean ez, izan segundu bat, orain bai, nahi duzuenean. Utzidazu Arnasten airea, horrelaxe amaitu da kantua, eta Arnas horrekin badatoz gure elkarrizketa akustikora bidean. Ez dakit, oraindik ez du, entzun Aritze Pardina izketan. Oantxe, prepatuta. Baina, teleka eder horrekin, akaso esan beharreko guztia esaten ari da gitarrarekin egartxot. Akaso lapurtu imar digu, eta gero bakaziota, cash convertersen salduta gero. Zaiten bidioso izan. Ez, brometan, nahi naiz. Justo, pixkat norberaren burua edo proiektu pertsonal batean, ez? Norberaren izena eta burua lehen lerroan jartzaren inguruan nahiko sakon, aritu gea. Baina nik beti izaten dut, eta esaldi politia dau bakarrik ezin da. Normalean zoriontasun iturri den edo zer, esan nuke bizitzan nahiko konpartitua edo kolektiboa dela. Eta hor, taldekideak izan dituzu, izango dituzu,
Eta nire galdera gehiago doa, hemen ere oso ezaguna zaigun bakarlariaren izan emakume, izan gizon, izan zaldi, bakarlariaren figura, ez dakit simple, zentzu honenean, edo goxotasun intimo horretatik, asko ikusten da ere individualidade hori nola banda bihurtzen den, ez? Nola horregatik taldeki den aipamena. Eta pixkat nire galdera hori da, eta aritzi ere hitza eman nahi diot, pixkat zuen ustez taldekideek ez bakarrik instrumentuen aldetik, baizik eta duten kualidade humano eta babesarengatik, taldeak berak zer ematen dio edo zer emango dio edo eman dio kasu honetan zure proiektuari, intzari. Bai, nik uste proiektuk eta proiektu daudela, eta bakarlari ugari ongoia, bere instrumentuak indoazenak, baina egia da nire proiektu enten oso beharrezkoa dan balio bat dela taldearen balio hori. Esan dezun bezala bai musikalki, eta bai pertsona bezala bestela oso bide bakartia da. Oso begirada politia egon da, Asier gozategi heldu da. Hori zamanun, hori izan gozategikoa. Laborategira, eta geratu da hori da, esan du, hori intza da. Dagoeneko balea basterik ez dugu falta gartxu. Gozategi. Respect. Favorite band. Etorrela zibarko izkiago? Bai, nintrikiti xakotzen nien, hoi bakik, Hoi gutxinekoa daik, ziek behi gutzen. Ez, maitasunan justifikazio bazan. Eta hor aritz, adibidez, zuk nola bizi izan dezu ez dakit asko zure ibilbideari buruz, akaso egongo zinan beste talde edo dinamektan, akaso zure abestiak ere grabat, zuk nola bizi dezu kasu honetan, ez dakit, beste baten izena, beste batek igual ardura gehiago ez, ditune proiektu batean, nola sentitu zea, zer eman dizu zuri, zer uste dezu eman diozula zuk taldeari? A ber, nik uste musikarian ikuspuntutik egia dela, badaola kontzientzia handiagoa bigarren plano baten zaudela, talde baten zaudenian baino. Baina horrek ez dukentzen adibidez, grabatu genuen aurreneko diskuan sortu zen kohesioa danon artean. Gehien bat, lanen ahitu ginean abesti horiei forma emateko, hor nola bai difuminatu zala paperan kontu hori. Eta gaina, beha ere asko saiatzen da hori ez dadin hainbeste zeatu, azaleratu. Orduan zentzu hortan, nik esango nuke aurreneko epe hontan, hori lortu genula. Kohesio handia zela, eta nit talde batian sentitu nitzala gehiago, bakarrari batekin baino. Ze aritu naiz beste bakarkako proiektu batzutan, eta sentsazioa ez da berdina izan. Orduan ez dakit bigarren disko hau nola izango dan, ze prozesua badirudi diferente izango dela, baina, aurrenekoan bai ordu asko ontzian, eta azkenian talde bat itezu. Eta kanpotik gaurko ez dakit 45 minutu eskasauekin eta behondizula bai zurintza eta horrokorrean esaten ari zen guzti hori zen kanpotik ere ezagutu gabe egunerokotasunean nabari da bai zure heldutasuna, zure ideien gardentasuna, esan nahi nuke, eta benetan norberaren ez dakite irudia, figura izena lehen lerroan jartzea lehen etxi baino, ez dakit sormenari bidea ireki diozu, eta datorren bezala, ez? Beti ere norbera alkate den horretan, ez dakit zinegotzi, ez dakit zatik indeten similau, norbera alkate den horretan, zinegotzi egoki egin eta pixkat estiloari helduta ere bai, lehen aipatzen nuen goxotasun eta bakarlariaren izate horrek, askotan ja frikeatzen pixkat, sonikoki ere bai izaten ditu ezarritako ez dakit, bide batzuk ez, pianoa, bateria lasaia normalean kajan jertxia garrita, rodesa, gitarra elektriko igual reverb pixkat garbia, bla bla bla. Hor galdetu nahi nizun, estilistikoki nola sentitzen zehazu hau da, ze esperimentaziorako gozea, batetik 10 ze zenbaki izango litzake, eta ez dakit, batzutan aspergarri egia da. Bukatu galdera bestela ez digu, emango denbora galdetzeko. Ez que, aziten, aiz da. Batzutan, nola esan, influenziak zuzenki aipatzea, ez dakit, aspergarri xamarra da, baina batetik 10 esperimentazioan nola sentitzen zea, eta nundik zatozen badakigu, nora zoaz. Sonikoki diot, Bai, nik uste aurrenengo diskontan bai gehiago juntzala
zu komentatzezun bakarlari estereotipo piano bateri pixka talde hortatik nahiz eta pixka saiatu ginen aldentzen, baina gehiago da hortikan juntzala, naturalki olatea zalako, baina hain gontan bada pixka bat hortatikan urruntzia, beste erabateko perkusio digitalagok sartzia, ez reggaetoia, baina bai, beste erabateko musika atmosferiko bat lortzeko, eta bai da esperimentatzeko gogo asko, printzipioki zuzenetan pentsatzen jarri gabe. Azkenen zuzenekotan pentsatzen azteganen, agotza nola sartuko deu, beste zean nola sartuko deu. Oain proiektua da diskoako bilatuko ditugu ondoen datorkizkigun soinuk, eta gero jongo hori ere bai lurrera ekartzen. 8 minutu arratsaleko 6etarako eta bi gauza dozkago egiteko oraindik. Sarraskiari aurre egin eta azken kantua entzun. Eta sarraskia horrelaxe abiatzen dugu. Sarraskia. Goiurik prestatu ditu letren inguruko hainbat galdera. Lehen esan digu intzak zezkiolola galdera horiek kantuen interpretazioak gehiagik gustatzen, baina ni ziur naiz Goiurik asmatuko doranik, baina beto ondo bideratzen. Ez gaurkoak dira nahiko errazak. Adibidez, hasteko. Berriz ere igandea da, ez ere ez da berdinera. Munduan bi pertsona mota daude. Igandea gorrotatzen dutenak, astelena datorrelako, eta igandari zuko atera nahi diotenak oraindik asteburua delako. Zu, ze taldetakoa zara? Egualdi hona iteunen. Hori komodin. Bai, eske, asteburu eukieto zogorra, igandia, negarru gure esatezu, igandia da, Orduan aste honetan era hortakoa naiz. Lehenengotakoa. Bai. Nik ulertze jote, barkatu Goiuri, izan ditela, baina ordu aldaketaz geroztik, egualdi txarra iluntasun hau, igandea, euria, tragedia. Bai. Bueno, etzen espero nuen erantzuna, baina jarraitu ingo dut. Beste abesti batean diozu, haien plazera zure inferno. Eta hori entzutean edo irakurtzean emakume asko gehienek pentsatuko dute arabidanik horrekin identifikatuta sentitzen naiz. Jakin nahi nuke abesti honen prozesua. Ea izan dan, autu bat ez, honi buruzko abesti bat egin nahi dut, edo idazten hasi eta naturalki sortutako bat. Kantu hau sortu zen, kasu oso haundi bat eman zanen Iruñan, eta etzan intentzioneria honen ingurun idaztia, baina hainbesteko boom eukizun horrek eta hainbeste eragin izan zuen sozietaten eta baita denok pentsatzen, emakumeok pentsatzen, olako zerbait nirire altzeit gertatu eta edo gertuko batei gertatu zaio, abiskatorko azerretik eta minetik sortu izan zen. Eta azkena, badaude kontzeptu batzuk, zure abestietan errepikatu egiten direnak, bereziki bi, bat dela ilargia eta bestea itsasoa. Jakin nahiko nuke, adibideak jarri gabe ez da beharrezkoa, zerk inspiratzen zaituen gehiago, itsasoak ala zeruak? Hori joko izan da, itsasoak izan dira, ez da, ja pixkate bat eutokatu ite zeitela hori izatea, orduan, esango dut itsasoak. Perfecto, sarraskia gaindituta. Intzetaritz, benetan plazer bat izan da, baina azken minutoek baditugu, gure set akustikora joan, eta azken kantu entzuteko, eta kaso honek bai izena oso definitu ez duela. Ez du oso definituta. Denbora zitzeiteu, baina denbora izena da zerbait ez zaitena bate gustatzen. Orduan, esango dut, denbora zitzeiteun kantu bat dela, eta irikita uste dugu izena. Ingo deu brainstorming txiki bat. Zuek bihali okurritzen zaizuena, eta listo. Hori da, entzulezuk ere zure ideia bota nahi bai dituzu, abesti entzun eta gero, 6-8-8-7-5-4 WhatsAppa edo telegrama bota eta gukintzari helaraziko diogu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, denboraren inguruko kantua, Intza Unanu eta Aritz Pardina nahi duzunean. Eskuetatik alde
Zeruaren mailan jarriz helburua behatu gabe lorpen txikia. Leku zaharretara itzuliz izan zen oroituz aurrean duguna zirriborro bilakatuz. Galdutakoari erreparatzen goiber irabaziari heldu beharren. Ta denbora joan dadia, baina gure eskutik, denbora aurrera doa, geroz azkarrago, eskuetatik alde egin nahian. Ba, intza honanu eta aritz bardina mila esker, guri agur esateko ordua ere iritsi zaigu, gartxotun zain letona datorren asteazken erarte, goiuri ezei zarandia bihar arte, eta zuri entzule plazer baduzu, bihar arratsaldeko 4:05 hemen izango gara, Naiz Irratian, bigarren kafean. Eskerrik asko bikote eta eskerrik asko zuri entzule hor egotegatik. Zurekin dena hasten da, galera luze batetik, galdu ekin nintzen ezin jakin noiz da zergatik. Keep calm and bigarren kafea.